lehen etxutie aipatu, bai, gaur gonbidatu berezizek okinguz, eta bamendakuz lehenengoko bisek, bamendakuz Karmele eta Mono, elkarrezketatu txikitsu beteitzeko, ipinik askuek, mesedez, poli-politxo, haulan, Karmele urbil du alpurbeton antzau, haulan kamaran ikusteko zuzenien gauz YouTubetik bebai, zu hor, ondo? Eta... Apa, egunon. Ondo entzuten zuie? Bai. Bueno, lehenengo eta behin eskerik asko geugaz etorti arren, esan doztia mendakule erregini eta erregiek, etorri zela, huitzik aginduen mondoz. Eskerrak errepublikanuk arana. Hori doketa, si no... Eta, bueno, nik ustot ja abize eta zeuziela, baina, bueno, nik galderak ez zu ja abize? Noizi hantzek entera nahi. Hauntxe, zuzenekuen? Bai. Babeto, orduen, apurbet, improvisaue? Bai. Bueno, hiru galdera tiez eta oso errezak. Así que zabal hartun, tranquil, famili giruen gauz, Bai. eta aurrera guek. Ia, lehenengoko galderi da, zein je sekretue andramaizetan hainbeste ordu aktibo egoteko eta umore honagaz. Ia, lelau bat eta gero bestie. Disfruti. Bai. Bueno, niretzako Bai. ez dau sekretorik. Ez dau? Ni pentsaten dodala, norbera zelakudan, gabonatan, andramaizetan, haulan izango zara. Gabonatan bazaran ustela, andramaizetan, ustela izango zara. Bardin. Gabonatan, dazte santutan bazaran pertsona bat, gurelez, kalinpan gauzena, beti gauzek errebindiketen, andramaizetan berdin izango gara. Jaizetan jai, batzuk esaten dauina, beste batzuk esaten du, urte guztizen, jai eta errebindike. Herriko biharrezanak kaleratu. Oso ondo. Zeua zara naulakue, baulan izango zara urte guztizen. Oso ondo. Hori do. Eta zuk? Bai, konforme nau, disfruteu da tomar por culo. Bai, disfrute, bai. Eta listo. Bai, disfrute barruen, dana. zugalduzu disfrute. Aprobetza eman zaietan. Aurtengo andramaizetan, Dakozu gauzek ez dakozu beste momento baten urtian. Bide batez. Bate beste igaz lotuta alda egon, arazo Bai, barik. dau, ezi modu hauran da, Osa, pobri bazaran gabonotan andramaizetan ezin zara kaleratu. Pobri zarata. Oso ondo. Ia, bigarrena, zelan ikusten zuie, kasu honetan, aurtengo jaisek? Pasadan urtiegazko alderatute, konparata, obi hauek, txarra hauek? Nik igazkuek astute dakotaz. Astute. Neube, edadigaz neube astute. Momentuen bizizarie. Bai, haunek txaiek, hosti zele zon diez. Egun baten grupo Bermioto Arrakadar da Elisabel disfruten zotain beste. Eguenan okinguz, ez da? Pasat, anarigaz, pasada bat. Ni gauero urten dut, gabuztizetan urten dut. Egun guztizetan, da hosti Eta zelez. gustadaz pilo bat, esan dizela, herriko jentie. Zelan da, lukize dola mungiko batzuk, fenomeno batzuk. Neska bat eta mutil bat bilbotarrak ziren, ituzupeteko batzuk. Eta gero alkarrea zen zauen azkaningoko. Aurten, izozko bazte, norrondan be bai. Bai aurten herriko jenti izan da, bardinde mungiko izan badan Bilboko edo Berniako herrikoek. Herriko jenti egotie jaizetan, eskertuten da, bat eure kaleratuten dezelakon da beste bat herriko ambientin zauzelakon. Zesta biak horrek taldik ekarti horrek dirotzi gaztaten dizenak, herriko jenti eta horreri ondo paga. Da pasabat guztien joz zapatuna zegualdiona intzau da zukalki gune da hostilako ambiente honda talan. Aspaldiko partez, hori onda galdut eta da Josefa Kalegalea joten ongari, da hostilako ambiente honda. Bebai, zapatuen, ondo. Bakizu, zeuretzako da, bakizu huitzik beste gunien, igual kontatzuie, bakizu huitzik beste gunien 2014ko egitarau egin zauela irakurrien bede aurtengue eta bertan antenan zuzenien esan zauela tximinok joko zauela. Bai, zozer esan doztie. Bai, ez da, entera zara. Bai, guzan da o guzan barik?
Guzan barik, irakurri dau, topa dau interneten 2014 eta... A tomar por saco, behitu, hori... Gero botatxoi egitara huetzera. Zepeni ez doti, ez, bai, bueno, beste grupu gondi ez, bai, ondo ondi ez, grupu Bermiotorrak, además, Elizabel Txetadar, hostialako grupuek, además, disfrute intzot eurekaz, da ondo. Oso, hori anekdota moduen. Barri asko inguz horren kontue. Gero egitaraue botatxoi aurten huetzera. Sí, dana pregunteten, noiz orten zu da... Aurten ez totxoten. Bueno, bai, Josefa kale-kalegaz, bai, tximinoaz ezebez. Bueno, seinale ona, orduan entzun nintzen dozku, ez da, gentiek. Bai. Eldu badatxu, adi dau gentia, adi dau zer esaten du, no? Seinale ona da. Bai. Eta azken ningoko galderi da, datorren urtera begire, ze proposamen? Zozer bota zuie igual, bai ez, proposamen nengo esan zuien jaizetan. Grupo gizau Bermiotarrak, bai ez musike baino, bai ez daitz, dantzakuek, ero... Bai, kulturtarle Bermiotar gizau. Bai, hori. Alda esan? Zeube. Neube, bai. Hori oketa, zeube. Neube, bai. Oso ondo da, zu, Carmele? Ni pentsaten dut, ni nintzen urte baten nobitzen egon nintzen zai batzordien, ez da erreza. Ze gauze bat azu zer guzu, nahan gazauz, hainbat lagun. Bakotza beran pentsamentuka, da gero dakozu, igual plantiezun, igual goitzek esaten jo behar, zinze. Ez da erreza, orduan, eitzen dauien biharra, ni pentsaten dut eskertun bidela, eta batez be, parte hartu. Segauz beti, ez dago ezer, Bermion ez da ezer, ez dago ezer, ez da erize. Bermion urte barrun begauze asko dauz. Bai, ez du nahitzen da parte hartu. Derrezago da kritike eta gero parte esartzi. Eskatu, da errezena, eskatu eta listo. Eskatu eta benga eta sekule bestau. Bai, badau, hombre, badau. Da urte barrun bebai, aurten agostuen, kafe antxokizek, barikutan, ordu beteko talde batek arte zauen. Zeman lagunon gara laukatu. Bai. Beitu, beldeza malandra bai. Bueno, bai, hori igual bestago, bai, egutzu zan, ekarren jau. Da zeman lagun gaur laukatu, igual dakatzoie Manolo Escobar, da igual betengo lekide. Bai, goño. Norperape, herriko nurtasune okinen bidau. Bai. Hori azken aldizen asko komentadan gauzi da, igual, hori azkenien nortasunez, hainbeste referentzia daku kanpotik datozenak, azkenien galdu itzen dala igual, bertokue eta alda esan. Adibidez, kanpokue karritze, argita garbi daku, geure Urdaibaien zergu daubien ekarri. Museo bi. Horre diro publiko danak, bondongo litzeke, osakidetzara, edo osakidetzara bai, da beste herriko biharrezan batzutara be bai. Segu kanpokuka sabiekara. Ertzi jantzukireko, adibidez. Neure proposamena, adibidez, herriko kulturako jenti arti lagundu, zabaldu, Zebilbon ez da hongo artisterik, eskulturek eta dakuna, ze Bermion bedanataikoa daku, Antzetako kafe, zelan da, Portu Zarrien, Kofradizarran, zelako erakusketi, Guen jein beteteko beste. Hombre, bueno, ni bide batez esan da, esan zu gabonatan ustela bazaran, Andaramaidetan be ustela zara, gabonatan bazaran, Andaramaidetan be, hori ja odolandaruet. Bueno, bat nik jaso ingot proposamena, eta hor geratuten da, dagokintxon hartzako. Haure, itxiku, airien. Ia, zozer aldatuten badan ametik datoren urtera. Ia ba. Ez que ez da erreza, hauri beste erreza. Ze azken baten, behitu, nire kuadri jaulako da, txarito mutxa martxa da, bai, ez que gauz, pankartak eskaitzen eta parrandan. Bai, orain, hori... Ez da erreza. Ez da erreza, da falta handize da horrena. Eta kontado eskuie, monok, gaure zeugaz daku, hamen da, txibeten, txibeten dau, neuri dakoz txibeten. Itxuki irratian be egonda zauzela, programa bategaz. Bai, atzinen, kuadrilla guztizean, dana. Kuadrilla dana? Azikeratan, además, azikeratan. Jesus, eta ze kontaten zuien edo... Ba, intxaustik alien atiko baten, azikeratan, nahi akordaten asko, bai, ondo pasadu, esan da azikeratan. Ba, erreuniuek, radios libres, daurre gauzek, eta,
itzen programak eta horre gauzek bai atiko baten esan da hango izen intxaustikalien da pasada bat. Ostra. Pasa nahi akordaten gauza asko, era mala epoka. Bai. Bueno, ametik atzetik daku hauntzeko zuzenien, badakizui YouTubeen, eta irrati zen bebai, 107.0 FM bitartez eta itxuki.eus webgunetik bebai altzuie jarraitzu, hemen dakuz Karmele eta Mono, eta geure atzetik, Sicili pasa da, Bandiegaz, eta nik uste ja laster gaztelura, ez da? Orain gaztelura zuten diez. Bertsuek. Ordu batatan, hauri da eta bertsuek. Egitar hauin jot irakurri da gaztelu nahin betekintze dauz, bueno, lameran bebai eta kofredizarran bebai. Gazteluko politxe da, zer dize, iru balkoietatik, iru balkoitzik, iru handera. Hori balkoira, ez da? Bertso saioe. Dandrazkuek. Hemen dako udal batzie bebai, aiarako musika bandi edala bebai aurretik dune, oker espan hauen, eta geroan itzen diez, erraldoiek eta danak batun, ez da? Erromeri moduko bat eitzeko dantzak eta holan. Lehen, hemen itezan, Santa Fuemi egunien itezan, erromeize, hemen. Gaztelutzik bajatutezan, hauna. Da hemen itzen ziren arrozkuek. Arrozkuek eta. Bai, gaztelutik, ona bajatutezan. Beitu handako geure Sicilia handue, beran azkeningok egune da, datorren urtera arte. Penia zongo da, negarra zongo da. Penigaz, ez da, ongo da. Bueno, eskerrak ez da bien erreten. Ez da bien erreten? Erretzen da. Nik uste dut baietz. Madre que les parió, zelan errelei. Hori informazio ez dakitzut esaten. Ez du erreitzen fake news ez du esango bai, erreitzen dau bie. Zelan errelei. Ez dakit ba. Badau hemen errelei, Igual beste nonor bota biku, ez da? Hombre. Bueno, nik bukatuteko elkarrizketa hau sorpresatzu betakot zeuentzat. Saritzu betakot, bai. Bai ba. Jungo sarie eskuedek ondo... Beteta. Hemen ekarri dozku imini danok YouTubeen mesedez hau garrantzitsu da danok ikusteko FM-ien zauzienak eta danok. Eta hemen tarratadiek ekarri dozku lehen, berak einze, tarratadie badakizuen. Bai, atutxa. Atutxak ekarri dozku, bitu. Txo, Andramaizetako eta alabatzi Andramaizetako berak einze. Ez da makala. Zeuentzako, bitu, hemen ningu erakutsi. Koronina. Bai. Bueno, lehen ezazu iesari. Bai, bueno, badakizu ezuk errege eta erregin esarie. Pegatein imingutza. Hauri. Eskerrik asko atutxa, tarratadie. Bai, atutxa, eskerrik asko. Atutxa, aizeu. Honetako landanagaz. Atutxa belegoie da, beraku dauen. Bai. Geugaz okintzu aurreko asteburuen. Eta, mila esker. Karmele. Eta zuri Mono ditxuten zu ez zu, ardure ez da, Mono. Mono nahi. Eskerrik asko geugaz tartetxu bete hartutiarren. Eta imini, gure basuien, bai, imini hemen zuzenien. Bai. Ahí ba. Hautxo da, alabatzin non dau. Hori, zapize. Zapize. Zeuretzako zapize. Bale, oso da. Buruan ditze dako, te ez da ditze. Bueno, hauen primizia. Bai, tranquil. Kajie, ni pentsado pise bategaz datorrela. Pise patutxa. Bai ez, esan da opariz eurentzako. Eta lehen tarratadiek atutxak einiko zapize eta txapela emontzutie, zuzenien zauzienak YouTubetik ikusi zuie. Bai, haintxanelora dendak, egin jozkuz bebai, bi erramo politz emoteko hemen zuzenien, itxukirratian, eta esan duztie hau bezeuentzako dala, así que... Eskerrik asko haintxane. Eskerrik asko haintxane, zeure opariz egaitzik, eta, bueno, badakizuie, atutxa okin du, haintxane, zeukuzunin be, gugati ezabalitakuz herritar danontzako, hemen ez dau diskriminaziorik, hemen alda etorri edonor, beraku dauen esaten, beti okingo dauzela mikrofono bat, eta telebizio eta kamera bat bai gure bat dauen, eta basatozien gaur, ordu bat eta arte, hobeto, zila ez dakitze gaur azken ingoko zuzenekue da, jaizetakue. Así que, hau zeuentzako, eta orain bai... Eskerrik asko haintxane. Zeuretzako, bestie Karmele, zeuretzako bai. Eskerrik asko haintxane. Poli-politxo juteko etxera. Bai. Eta oin disfrute, Santa Eufemia egunetaz. Honea zer gu dago esan, etxera zun bigarala. Ez dako zetan. Ez da pentsabez. Bai, oin beteta etxera. Ez da opariz beteta. Bai, eskona dako.
Bai. Politxe. Politxe, Eskerrik handako asko, toketxu bategaz. Andramaizetako txapizei eta guzti. Eskerrik asko, zeue divisori, geugaz egotiarren. Eskerrik asko itxuki da zeueri, danari. Bai. Bueno, gitxik egu, bakizuie. Hogeta mar, Deuskeri da gauze baganera, bai, jabon biduna. horretan gabitz, buru belarri. Ia, bai ebadakizu, herritar, lehen komentadun, herritar raparik esku ezin jora, orduen. Bermiotarrak, anime, hamen gauz, estenatokizen, etorri. Derreza da, gu bizope urduritor gara, bai horreza Da bitu, hau famili giruen da, famili giruen. Eskerrik Eskerrik asko. It's so